Kaixo, bideo honetan azalduko dut adimen artifizialarekin eduki digitalaren sorrera 2.0 jarduera. Jarduera honetan eduki digital bat sortuko dut adimen artifizialaren laguntzaz. Eta eduki digital hau nola sortu erakutsiko diot irakasle bati. Nire kasuan, enplegurako ibilbide pertsonala modulurako sortuko dut eduki digitala. Laneko jazarpena gaitzat hartu eta aurkezpen bat sortzen saiatuko naiz. Laneko jazarpenaren informazio orokorrarekin. Hemen prest ditut erabiliko ditudan aplikatiboak. Batetik, Perplexity. Bestetik, Chat PDF-a eta bestetik, Canva. Perplexityrekin informazio bilaketa egingo dut. Chat PDF-arekin testu laburpena eta diapositibak sortuko. Eta Canvarekin aurkezpena. Aurkezpenari gainera, irudi bat jarriko diot portada modura adimen artifizialaz sortua. Egiletzari dagokionez, testuen egilea ni neu izango naiz, moldatu egingo ditudalako aurkezpenerako. Aldiz, irudia adimen artifizialaz sortua dela aitortzen dut, beraz, CC 01.0 universal egiletza daukala. Perplexity eta Chat PDF-a irakasle honi gomendatzen diot erregistratu gabe erabiltzeko. Eta Canvak aldiz ez du aukera hori uzten, beraz erregistratu egin behar da. Hizkuntzari dagokionez euskaraz arituko naiz. Emaitza kaskarra dela ikusiko banu, gaztelera edo ingelera erabiliko nuke. Pausoz pauso joango gara. Lehenengo pausoa Perplexityri adieraztea da ze informazio lortu nahi dudan. Kasu honetan, laneko jazarpenari buruzko informazioa nahi nuke. Adierazten diot eta hemen ja emaitza agertzen ari zait. Testua eta testu hori hartu duen informazio iturria ematen du Perplexityk. Banan sartu partez, bukaeran denak. Iturri guztiak agertzen direnez, hori ikusiko nuke eta hau patxaraz aztertu beharko litzateke. Bai? Kasu honetan, nik aukeratuko dut PDF hau. Deskargatu eta gorde egingo dut, gero Chat PDF-era igotzeko. Chat PDF-a ireki eta igo esango diot, gero dosierra igo eta laburpena egiten hasten da Chat PDF-a. Eskatu niezaioke gehiago laburtzeko baita ere, bai? Hemendik. Baina nik honekin nahikoa dudala deritzot eta kasu honetan esango diodana da diapositibak sortzeko. Diapositibak sortzen dizkit berak egindako laburpenetek eta proposatzen dizkit kasu honetan 11 diapositiba. Esango diot sortzeko. Chat PDF-ak egunean 2 erabilera baino gehiago ez ditu uzten erabiltzen. Eta lehen probak egiterakoan erabili dudanez, orain esportarri ematerakoan ordaintzeko esaten dit. Baina berez esportarri eman da, PowerPoint bihurtuko lituzke eta deskargaten utziko lidake dokumentua. Orain, ezin dudanez hori egin, jada deskargatuta proga egiterakoan, deskargatuta daukadan dokumentua erabiliko dut Canvara igotzeko. Baina dokumentu hauxe berau da, bale? Orduan, Canvara joango gara eta hemen sortu behar dugu aurkezpen bat. Sortu, emango diot eta aurkezpena dela esango diot. Aurkezpena. Esan bezala, gu jada fitxategiak sortua ditugu. Fitxategia aukeratuko dugu, kargatu fitxategiak emanez, eta Chat PDF-tik sortutako aurkezpena igoko dugu. Hemen txen. Ikus ditzakegu.
gure kargatzeak, aplikatu 8 horriak, esango diogu, eta esan bezala honi portada bat jarriko diogu. Portada hau nahiko genuke lehenengo orrialde bezala agertzea, hementxe. Eta horretarako portada sortzeko Magic Media irudiak sortzeko aplikazioa erabiliko dugu. Hemen Magic Mediari eskatuko diogu sortzeko irudi bat. Eta kasu honetan nahi dudana da. Gizon bat agertzea, enpresa batean, eta jazarpenaz ari garenez, nahiko agobiatuta. Bai? Esaten diot hori, eta inspiratu nazazuri emango diot. Hemen, ikusten duzuenez, moldatu egin dut ni jarritako testua, eta berriz garbitu, eta berriz emango diot. Sortu irudia, eta sortzen ari da. Irudi hauetakoren bat gustatzen baldin bazait, aukeratu egingo dut. Nire kasuan, hau da gustatu zaidana. Beraz, hauxe berau aukeratzen dut, eta honekin aurkezpena sortuta daukat. Bai? Aurkezpena gorde, hemen daukazue aurkezpena, ikusteko moduan, gorde egingo nuke, eta honekin eduki digital hau bukatutzat ematen dut. Eskerrik asko zuen arretagatik. Espero dut irakasle honi baliagarria izatea nire azalpena. Ongi izan.